Primeran bebi, 7 bat. Nor baino nor gehiago, bat. Esan daiteke kalitate bikaineko iragarkiak aurkeztu direla urten, ez duzu uste? Gaiaren aldetik erakutsi duten lotura, erabili dituzten teknikak, hizkuntzaren erabilera, jatortasun harrigarria. Jatorra esaten dudanean, esan nahi dut hizkuntza jasoan eta errazean, baina eraberean gertukoan aritu direla. Oso gertukoan ere. Niri ez zaitala iruditu. Are gehiago, uste dut ez dela posible 20-30 segunduko spot batean hizkuntza jasoa erabiltzea. Emaitza oroar bikaina izan da kalitatearen aldetik, zein hizkuntzaren aldetik. Badirudi ezin dela jator duin eta zuzen egin egoki egin gabe. Eta ez da hala. Begi bistakoa da, erakustaldi bikaina eman dikute. Nik ez dut gertutasunik ikusi. Hein batean egoerak berak ematen du gertutasuna eta egoera bakoitzak eskatzen du bere hizkuntza, baita hitz gutxi dagoen kasuetan ere. Eta gerturatu dira egun gizartean ditugun hainbeste eta hainbeste sare sozial erabiltzaile menpekoen edo kateatuen profilera. Batez ere humorez. Humorearekin beti ez da asmatzen. Ez, baina humorearen eremu labainkor horretan esagerazioa izan dute makulu. Hori izan da asmatzen lagundu dien estrategia. Esageratzea. Ez dut uste hori asmatzea denik. Humorearekin beti gertatu den antzera, batzuei ezpada beste inmin egiten die. Eta saritu egin behar aldugu bideo hori hartu duenik ala? Gero, saridunak dira bolo-bolo sare sozialetan barriatzen direnak, Horrek kalte ere egin diezaguke. Ez dakiz zertan egin diezagukeen kalte. Egoera deserosoak zabaltzen badira, euspot izango da sortzen diren min guztien errudun eta erantzule. Salaketaren bat ere jar diezagukete. Ez dut uste inork salatuko gaituenik.